Amabila Jota. Ni Mertxe naiz. Nere izena handika da eta Mertxeren ane gaztea naiz. Kuku, ni kuku erloko naiz. Orduan jotzen dut apako izan abestitxo bat egiten dut. Ni robot jostailu bat naiz pipi eta gauero kuku erlojuarekin jolas egiten dut pipi. Abuli lizan alzue kantari ospetsuenaz. Eta ni banana belen naiz, telebistan aterako naiz gauean abuli horrekin. Thank you.
aspergarria. Bai, hori zen, haizu, tortilla gota basia dago. Hori ez ziokatzi gota. Ba, gauza garoa da hori. Ijaban jaztera gau. Pilak kargatzen ari naiz pipi pipi. Pilak kargatzen ari naiz pipi pipi. Une batetik bestera banana beren edukiko dugu hemen. Lehenengo nire txakurrari ezen behatik, hau zer urte betetzea da. Gure berriko loreak, baino, ere, kortarerako, maite, zaitugu, tximista, korrika, lezai, azkarra, zarerako, maite, zaitugu, maite, zaitugu. Gaueko amaketan gelitu dira, lobo telebiztari derrida, afalo eta gero, kuku, kuku. Kargatu nahiz, kargatu nahiz, pipi, pipi, kargatu. Ontzea jasoko dituz, pipi. Eskainiko dizuegu pipi.